Aldean denbora dia zoragarria esango nuke. Aldez aurretik esan gendun aldaketa asko egin genitula eta urte zaila izan zitekela, gero COVID-arekin ere, ba, arazoak eta da kezka asko, noiz hasi eta zalantza asko genitun hasi aurretik. Baina prebizioa bai izan, pixkanaka gero eta hobeto jutea. Eta hola junda, lehenengo itzulia, lehenengo buelta ondo intzuen, maila honen, bigarrena pixkat hobeto, eta bigarrengo fasean desente hobeto. Orduan azkundea nabarmena izan da, taldearena, eta gainera, guretzako oso garrantzitsua da, hori dana estilo propio batekin egin degula. Gure identitatearekin, pieza guztia, jokalari guztiek ondo enkajatuta, elkarrekin, entrenadoreekin ere bat, nahiko harmonikoa izan da denboraldi guztia, gero igande baten ondo, beste baten gaizki, hori igual da, baina tendentzia beti gorakoa izan da, eta maila oso ona eman dut aldean, orduan, zoragarri. Lehenengo taldea, egon diran, zailtasunengatik ere, ba, horrela baloratu behar dalako.